Presatua uzia. Uste duzu jendea izanen dela? Ez dakit. Duzuen isaz, plazeraren zator gira. Eta, ustez, utazajo izaiten algira. Untsa entrenatu gira. Baiak, zoinuz. Andoni? Gertan gara gardo bat? Bai! Badakit zer egin duzun. Bai, nice people. Ez. Badakit. Barkatu ez duna utzi nahi komunitako broza, ulertzen duzu, entxiatu ditu gauza. Gali. Badakit dola 20 urte buru kolpe bat emantzen dela eta horrengatik koman erori nintzela. Izu zer gandidan, Jenofak hor? Ze komunitako brozaren asegetu da. Ejan dizut ez zela horretarako baliatu behar. Horreitzen da, buru golpe bat eman niola, gaztetxean aintzenan hor. Eta uste du, honegatik koman erori dela. Baina beti gaiztak bezala ikusten gaitu, berdinu bekio dela hola izaitea. Bai, baina aspertua naiz. Komatik ateratu denatik. Beste sekretuak egitea. Beinatekiko ere, aski dut gezuretan aritzea. Niretzat ere zaila izan da, baina zer nahi duzu egitea. Jenofarentzat egiten dugu hori. Gaizki naiz, Triste naiz, zer egan, gezurra egia. Jenofar, barkatu, zuretzat. hau guztia, putzutik. Atera, gau hemen. Ez dakit, Zein bide, zein zentzu eman. Da orain, ikusten dut begioa. Ez ditugu itxiko. Naiz hori ikustea? Bai, bakizu informazio berri batzuk ukan ditut horreitik hemen naiz. Dut arazo bat zure inguruko pertsona batekin. Bai, badakit. Andoni da. Du kolpe bat eman dit. Ez, Andoni eta Arantxa baztertzen aldituzu. Ez da arazorik haiekin. Baina Josepobek kaziar judizial bat badu. Bortizkeria, jazarpena, begilizmukeria, hainbat aldiz lepolatua izan zaio. Beraz, kasu eman berekin. Eta jaka joritz. Elurra bezain xuria. Zure aferak segitzen dituzu berekin. Eta Jenofan, Bai, zure? bai? Izu etorri nirekin, soinu batitat? Bai. Bazen. Nere lorea, jaga zuretzat, nere ametxetan, ikusten zaitut, sentitzen zaitut. Ni naiz xantzadun printzea, bitxita lorez,
jantziko zaitut nere ametxetan ikusten zaitut sentitzen zaitut maitasuna da dena baino azkarrago da amodioa bia betiko nere ametxetan ikusten zaitut sentitzen zaitut maitasuna da gure bizian Jenota jaga zugeini da bat Joan naiz, eton zu pito horrekin hor. Zer duzu ero? Non, mais tira la mintzoaren maite minduaz, Maite minduaz? Ba, esnatu, neska hori landierosa da. Landierosa, baina nik ez dut kazer judizialik, zakit zer duzu nire kontra, berba zure taldea ustrea delako? Barkatu jakamodio, baina ez du bai hola hitz egitea, Zuriz ez dut hitz egitean hiltzaile. Eta gainera, hilko zira laizter. Eta merize duzuna ukanen duzu azkenean. Uste duzu telenovela baten girela edo? Ba, horra historia, dola, ogoi urte nire goxoki saltzaile gustukoena, tantaka dendakoa hilda. Eta bere eriotza ez da bate naturala izan. Andoni? Hil duzu? Etzen ere ez da Mikel Casaliz? Zuek. Zuek. Begira gazteri galdu hori. Me ikusi zira zu? Di benedikatu? Ezin zira jainko zaula mintzatu. Existen jodan zure jainkoari? Jakin nahi oso? Kali mutxu zaina zuru. Bade retro, satanaz! Linofa! Andoni zerbait egin behar dugu! Bagoaz kaminaten dira, sultzaileak deitzeko. Ikusi zaitut. Dulogu urte ikusi zaitut tantaka hiltzen eraintzinean. Aurra nintzen. Traumatizatu nauzu. Ogoi urtez ametxeak egin dut, amets gaiztoak, amets zugarriak. Eta ogoi urtez itxoin dut ere. Itxoin dut nire mendeko betetzeko. Eta gaur? Gaur nire mendekoa bete dut. Edan duzun garagardoan postoina eman dut. Hilko zira? Eta ez, Josebob, gaualdi hasieratik zaintzen zaitut. Eta pozoina garagardoan emaiten ikusi zaitut. Baina basoak trukatu ditut. Eta zuk duzu pozoina edan. Hilko zira, Josebob. Ai, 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 pozoina nere zainetan, gordoa denetan. Oi, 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 hemen ere azken hitzak, misterio gintzak. Haile zela zien nere aitormena, hauzaroko zauria inoiz ez zitxia. Hilko naiz, baina dolu gabe, hilko naiz. Bizi bat itxoin duzu hiltzea, baina nik galduko dut bizia. Bakatua bat gustatuko zaitut, mentekua beti sigitu baitut. Hilko naiz, baina dolu gabe, hilko naiz, baina dolu gabe. Baina dolu gabe, hilko naiz. Barkatu Jenofa. Zure da besteko gezur erran dugu. Baina zer gertatu da? Istripata gero atseman zaitugu eta telefono baten bila joan gira eta hor pertsona hil bat ikusi dugu. Joak erran digu zuk hil zinuela, beraz zuretzat behar lortu gira. Baina
Hortan ere falta, ez naiz deusot oso joitzen. Ez, gorputza atxeman dugu eta Elizaren aintzinean utzi dugu. Eta duela 20 urte, jendea uste duela eskaleretan erori dela mezara joaiten. Bai, krimen hori gordetu dugu zua besteko, baina gu lan jean ezagik gira. Barkatu, ez zuet konfiantzarik egin. Horrak, aldu zizte? Konzertua laste jasiko da. Haupa, zu ezate taldekoak orduan. Bai. Ondo itzin dite eskuen inguruan, zarautzen. Amatoa zarete, Eskenitz. Egarriteko guretzat inspirazio handia izan zira. Bai, esker.